tunel ilun eta luzean gatibus hartu zintuzteten, erritik urrun, bakartuta. Urte luzeak pasatu ziren eta kanpoko argia ikusteari utzi zenioten. Eta guri zerua ilundu zitzaigun. Tik-taup, tik-taup, erlojuaren hots eternalak bihotzen taupadekin nahastu ziren. Tunel ilun eta luzean gatibus hartu zintuzteten, eskerrak baikortasun kronikoa daukazuen, daukagun. Eskerrak ez duzuen irtenbidea topatzeko esperantza galdu. Eskerrak gelditzen zitzaizkizuen indarrapurrak batu eta bidea egiten hasi zineten ipar argi batekin. Batasuna, elkartasuna eta herriaren ganako lotura. Kanpoan, herriaren esku armak utzita, herrian urtu ziren hainbat eta hainbat gizon emakume. Geroztik, bidea egiten hasi ginen. Zuekiko elkartasun mezuak biderkatu genituen. Gehiago, argiago, ozenago. Gobernu berriak gogoz kontra egoera leundu zuen. Eskerrak ez genion beste aukerarik utzi. Ez gara tuneletik atera, ez gaitezen engaina, baina norabide argia erakusten digun argizpi bat dakusagu. Eta aurrera goaz, ez da gelditzeko unea, tunela atzean utzi eta den-denak etxean eta gurekin behartzaituztegu. Herri bat baitugu askatzeko.